dudan eztabaida horren erdian, nire autua da, prozesua direla, nazio gintza, herri gintza, estatu gintza, eta diren neurrian bateratuak joan beharko liratekeela, elkarri begira eta elkarri elikatzen. Beraz, hortik abiatute, euskal nazioetasun sentimendu zabal batek sustatzen du euskal estatu baten beharra, sentimendu zabalaz mintzo da, eraikitzen ari den nazio proiektuarekiko sentimendua da garrantzitsua. Tasmoa da alik eta partekatuena eta integratzaileena izatea proiektu hori euskal nazioetasun sentimendua are zabalagoa izan dadin euskal gizartean. Beraz, importantea da nazio proiektu horren eraketa eta oso importantea da zehaztean zer osatzen duen proiektu hori. Eta eztabaidatzen dugule ez gara gertzen. Hau da, emakume eta gizonen partaidetza ez da berdina, batzutan emakumeak ez dira gertu, ikusezinak izan garen. Edo, agertzen garenean, sarbidea izan dugunean, emakume diotenari, gizonak diotenari baino gutxiago erreparatu dugu zaino. Horrela, genero harremanak, botere harremanak dira, agertzen dira eragin handikoak, proiektu horren baitan. Erabakiziko zerko osatzen duen nazio proiektu horretan. Gertaliteke, emakumeen interesik egon ez edo interes horiek ondo adiraziak ez egotean nazio proiektuan, eta ondorioz, emakumeak ez agertzea proiektu horren alde. Hori horrela balitz, ustez, nazio proiektu horrekiko sentimendua are zabalagoa izateko aukeretako bagatutzat emaliteke. Hori ez gertatzeko, kultura politiko eta botere harremanen aldaketa beharrezkoa da. Zer esan nahi du kultura politiko eta botere harremanak aldatzea? Horren gainean, aritzeko beharko genuke beste minuterik bat zegoen asko erudi. Baina oso zertzela da batzu baino ez ditute gaur hona ekarriko. Eremu politiko modernu eremu publikoaren zatia da. Oraindik dirauen sistema normatibo eta simbolikoaren arabera, horretan jardutean, gizonezkoei dagokie, zenbait emakume sarbide lortu arren. Azken horiek, sistema normatibo horren arabera jokatu behar dute. Beraz, honi buelta emateko, edo buelta emoten azteko, diskursoan, orain agertzen da eta agertzen ari garen emakume eta gizonen partaidetza pareko eta nire gehitu diot egonkor izan alezateko gogo eta egin beharko genukela denborak eta espazio desberdina ditugula gizon eta emakumeak gizartuen egin eta horrek denborak eta horrek espazioak aintzat hartu behar ditugula eta denbora erabilera desberdinak egiten ditugula eta hori ere kontuan hartu behar dugula eta horren gainean gogoetarat egin beharko genukela. Emakumeen interesak eta proposamenak aintzat hartu beharko genituzkela. Asmoa dira eskenez diskursuaz baino harago askotan gutxietziak izan direlako. Eta botatzen ditu bai ezapen biribiliza ikerketa asko dagoelako hori erakusten du. Beraz, nazio gintzan, nolabait aldaketak gertatzeko bide batzuk edo marraztu dira. Baina zer eskatzen dio feminismoak balizko euskal estatu batin? Ba, eskatuko lioke bizitza osoari zu egitea. Eremu publiko eta pribatua etxikoa ere bai, astu barik, bere baitan biltzea, eta bietati datosen helburu kolektiboak aintzat hartzea. Sortutako herritartasunaren konzeptualizazio berri horrek, berriak, hortik, ondorioz
estatu eta parkatu, ere mugiak aintzat hartuko lituzke, eta horrela eskubide individualen ekoizpena, loturik egongo litzateke jardun publikoekin eta pribatuekin, enpleguarekin, politikarekin, bizitza sozialarekin, kulturalarekin, etxeko lanarekin eta zaintzarekin. Halaber, eskubide individual onura zabaldu zitekeen populazio osora. Eraldaketa hori guzti politikaren eremua berdefinituko luketen. Bizitza publikotik eta pribatutik datozen helburu kolektiboak finkatzeko eremu gisa. Baina helburua finkatza gauza bada eta helburua lortzea beste bat. Azkeneko jardun horretan balizko euskal estatuak euskal gizartearekin harremanetan jarri beharko da. Aipatu helburu kolektibo horietako askok gizarte egiturazko aldaketak eskatzen bai dituzten, argia, familia harremanak, intimitate harremanak, lan harremanak eta bar. Legedia eta genero politikak lanabez baliotsua dira, baina ez nahikoak. Hortaz, euskal estatuak ezin izango luke euskal gizarte barik aipatutako helburuak lortu. Euskal estatua eta euskal gizartearen arteko harremanak beti irekitak izateko eta bizire mantentzeko udal tokian tokiko administrazioa reparatu beharko lieke eta bai gizarte mugimenduei ere. Euskal gizarteari begire jartzen gara eta modernoa, aurreratua, plurala eta kulturanitza da. Herritartasun kontzeptuak mugak esartzean, mugak esartzen ditulako, eta borroken emaitza diren eskubide bete behar eta aukerak ekoizten dituen horrean, ezin du gizaki oro azetu. Izaera polemikoa du, izaera polemiko hori dinamikoa da beti, eta hobeto ulertzen da eskubide bete behar eta aukeren gaineko eztabaida prozesu jarrai gisa. Feminismo ere eztabaida prozesuek ere ezaugarritzen eta zeharkatzen dute. Kontzeptu berria sortzen ditu. Eta eztabaida honen gainean oso ekarri interesgarria egin du. Politikak intersekzionaliti kontzeptu edo gurutzaketa politikoa. Zertara dator kontzeptu hau? Ba, ezin dugulako astu emakumeen kategoria politikoa ez dituela emakumen artean egon daitezken beste desberdintasunak ikusten, arrasa, gizarte klasea, etnia, adina, orientazio sexuala eta beste. Euskal herritartasunen gaineko gogoetak ere desberdintasun horiei erreparatu beharko die, eta horretan feminismoaren tresneria teorikoa bidelagun izan beharko luke.